Bai, ni Sarrion handia zalea naiz, Joseba Sarrion zalea naiz, eta irakurrita eukinarren gustatzen zaizkit pasarte batzuk eta gogoratzean noiz ipeinean, eta oraintsu irakurri dudan zerbait da. Kanpainan, hauteskunde kanpainan gauden ezkero, datorren igandean dauzkagu autonomia erkidegoko hauteskundeak. Kanpaina batzuk jarraitu izan ditut, eta ezin ulertu izaten dut, entzuten diedanean, nik pentsatu nahi dut ezjakintasuna dela. Ez dela zapokeria. Baina ezin iruntzi izaten dut, entzuten dudanean, gu garela separatistak, banatzaileak, terroristak, bi oinak lurrean dituen edo zein persona zintzok ezin du hori esan euskaldunengatik. Inor zatitzailea eta banatzailea izan bada, estatu espainiarra eta estatu frantsesa izan dira, gure Euskal Herriaren 7 lurraldeen erdian muga bat egin dutelako, eta banandu nahi izan gaituztelako. Nazio bat deitu nahi duten moduan, izena ipini diezaitela nun ba, nahi duten moduan. Euskal Herri bat dagoen lekuan, muga ipini dutenak eurak izan dira. Beraz, banatzea intentatu dutenak eurak izan dira. Muga klaru batekin esaten dut. Hori, esatea gu garela separatistak orain, Espainiatik banandu nahi dugulako, iruditzen zait, ez jakin badela, historiaren ez jakin badela, edo itxuaren egin nahi duela abestruz lan hori, edo zapokeria baten bizi dela. Banatzaile bakarrak direnean, estatu espainola eta frantziarra oraindik ere mantentzen dutelako, muga bat mantentzen duten lekuan. Gehiago oraindik, Espainia bera banatzaile eta zatitzailea dela, barruan zatiketak egiten dizkigunean Nafarroarekin eta autonomiarekin. Ze hori da divide benzeraz bat lortu nahi izatea, eta ia eukin gaituzte eskerrak, barriro ere begiak ireki zaizkigulako eta ikusten ari garelako Euskal Herria edo Nafarroa bakarraren posibilitate hori edo estilo hori. Iruditzen zait, itxuaren egitea dela, hizkuntzak berak alkartzen gaituen 7 herrialdeok, nazio bat ez dela existitzen esatea. Eta terrorista deitzea, gure herriak sufritu duena sufrituta gero Frankon denporan bat, baina atzerago oraindik, orain 500 piku urte eta hori badirudi oso urruti dagoela, baina ez dago urruti historia ezagutzen duen batentzat. Egin dizkiguten lapurketak eta zatiketak eta kontutan eukinta. Eta pixkat atzera joan da 1300 eta 1200 eta egin dituzten saldukeriak eginda, Aialako dukeak egin zituen saldukeriak Euskal Herri osoan, baina batez ere Araba eta Bizkaia eta titulo batzuk lortzearren gaur egun egiten duten moduan. Ministerio bat edo konseilleria bat edo lortzearren gobernuan aulki bat lortzearren egiten dituzten saldukeriak Espainiari. Hoi da niretzat ulertu ezin dudan hausnarketa. Eta horren defensa edo militantzia edo egiteagatik edo kolaboratzeagatik 20 urteetan kartzelan eukitea pertsona batzuk, hori da inhumano. Inhumano. Ez dut defendatuko hiltzeagatik, baina defensagatik guk ere hil izan dugu, gure herriaren defensagatik hil izan dugu, ekibokatuta edo ez, orduan pentsatzen genuen zuzena zela, ekibokatuta egon garela historiak esaten badu onartu beharra daukagu, baina batzutan beste biderik ez galditzen izen begiak esnatzeko. Baina, onartuta ere ekibokazioa dela beste lagunurko bat hiltzea, zai dut, horra behartu gaituenak, horra eraman gaituenak, dira niretzat
responsableak eta gainera ahal dutenak konponbidea eman herri honi. Eta ez diotenak eman nahi. Eta oraindik defensa egiten ari, estatus horren defensa egiten duten hauek, zapo batzu dira, nire ustez. Zapo garriak. Hori da nire hausnarketa. Bueno, eskerrik asko, Kristina.